Beno, bideo honetan hasiko gara dimentsiotako irudiak aztertzen. Hasiko gara poliedroekin. Zer dira poliedroak? Bueno, poliedroak dira poligonoz mugatuta dauden gorputz geometrikoak dira. Adibidez, hau da poliedro bat, eta hau da beste poliedro bat. Bai? Hau da, gorputz geometrikoak, poliedroak, osatuta egon behar dira irudi lauekin. Desberdinak, pentagono bat, laukizuzenak, edo triangeluak, karratuak, eta bar. Bueno, poliedroak osatuta daude poligonoz. Eta poliedroak mugatzen dituzte poligonoi aurpegi esaten zaila. Hau da, poliedro honek aurpegi desberdinak dituzte. Laukitzuzen hau da aurpegi bat, hau ere beste aurpegi bat, alboko aurpegiak, hau ere aurpegia ditzen zaio, oinarriak, hau da oinarria, tarpeko ere oinarria, baina aurpegi ere ditzen zaio, eta gutxienez lau aurpegi behar dira poliedro bat egiteko. Aurpegi gutxiagorekin ezin da sortu poliedro bat, gutxienez lau. Honek dauka 5 eta honek dauka 7. Bueno, hurrengo kontzeptua da bi aurpegiak beti elkartzen dira zuzenki batean. Laukizuzen hau eta laukizuzen hau zuzenki honetan elkartzen dira. Segmentu honi deitzen da ertza. Bai? Bi aurpegi elkartzen dira segmentu batean eta segmentu horri ertz deitzen zaio. Bi aurpegiak ertz batean elkartzen dira. Bai? Aurpegi hau eta beko aurpegia, oinarria, zuzenki honetan ertz bat, hemen dago beste ertz bat, bi aurpegiak elkartzen diren marra hau, zuzenki hau, deitzen dira ertzak. Eta ertzak ere bi edo hiru elkartzen dira puntu batean, bai? Ertzak beti elkartzen dira puntu batean, bai? Puntu horiek deitzen dira erpinak dira, bai? Puntu hauek ertzak elkartzen diren puntuak deitzen dira erpinak. Bai? Bueno, poliedro asko daude. Guk ikasiko ditugu poliedro regularen artean prismak eta piramideak nabarmenduko ditugu, bai? Prismak eta piramideak. Beno, hasiko gara poliedroen artean prismak aztertzen. Prismak, bueno, zer dira prismak? Prisma dira hau bezalako gorputz geometrikoak. Bi aurpegi berdinak eta paralelo dituzte, eta hauek deitzen dira oinarriak. Kasu honetan oinarriak dira pentagono hau eta pentagono horiek deitzen dira oinarriak, bai? Bi aurpegi berdinak eta paraleloak. Eta besteak, alboko edo aldeko aurpegiak hauek beti dira paralelogramoak, bai? Alboko aurpegia dira hemen daudenak eta goikoa eta behekoa dira oinarriak, bai? Oinarriak dira edozein irudi lauak, kasu honetan pentagonoak, izan daiteke hexagonoak, karratuak, triangeluak eta bar, eta alboko aurpegiak beti dira paralelogramoak. Beno, prismen motak badaude bi prisma mota. Lehenengoa da deitzen da prisma zuzena eta zer gertatu behar da prisma zuzena izateko? Bueno, alboko aurpegi guztiak lauki zuzenak izan behar dira. Hau da, alboko aurpegiak lauki zuzenak baldin badira eta oinarriakiko perpendikularrak izango dira, hau da, oinarriak eta lauki zuzenak angelu zuzena osatzen dute, orduan kasu horretan esaten dugu prisma zuzena dela, bai? Oinarriak eta alboko aurpegiak lauki zuzenak dira, eta kasu honetan prisma zuzena da. Beno, bigarren prisma mota izango da prisma zeilarra. Eta prisma zeilarra hau da. Kasu horretan alboko aurpegiak ja ez dira lauki zuzenak. Oinarriak errekiko ja ez dira perpendikularrak. Kasu horretan alboko aurpegiak dira paralelogramoak, baina ez dira lauki zuzenak. Eta kasu horretan prisma zeilarra da, ez da zuzena, prisma zeilarra. Beno, horrengo kontzeptua da oinarriaren arteko distantziari prismaren altuera deitzen zaio. Bi oinarriak ditugunez, haien arteko distantziari altuera deitzen da. Bueno, hasiko gara orain prismen sailkapenarekin. Bueno, prisma sailkatzen dira oinarriaren arabera. Oinarriak irudi lau desberdinak izan ditezke eta horren arabera sailkatzen dira eta izen hartzen dute adibidez. Kasu honetan, bi oinarriak triangeluak dira. Orduan, prisma hau deitzen da prisma triangeluarra. Kasu honetan, oinarriak dira lau angelukoak eta lau angeluak izan daitezke karratuak, erronboak, lauki zuzenak, deitzen dira prisma lau angeluar. Kasu honetan, prisma oinarriak dira pentagonoak, prisma pentagonala deitzen da. Beste kasu bat, hexagonoak baldin badira oinarriak, prisma hexagonala deitzen da. Ikusten duzunez, alboko aurpegiak kasu guztietan lauki zuzenak dira. Eta dago prisma berezi bat. Ortoedroa deitzen da prisma lau angeluar bat, baina kasu honetan aurpegi guztiak dira lauki zuzenak. Oinarriak dira lauki zuzenak,
eta alboko aurpegiak ere lauki zuzenak. Hau da, biratu dezakegu eta prisma jarraitzen du izaten, bai? Eta aurpegi guztiak dira lauki zuzenak, eta kasu horretan ortoedroa deitzen da. Oinarriaren arabera egiten da sailkapena. Prisma triangeluarra, lau angeluarra, pentagonala, prisma hexagonala, prisma ortogonala eta abar deitzen dira. Eta bukatzeko prisma zuzen baten garapena ikusiko du. Zer da prisma zuzen baten garapena? Irudimentsako prisma edo polidro hau, bosten baldin badugu, nola marrazten dugu irudi lau bezala. Kasu horretan prisma triangeluarra, oinarriak dira triangeluak, jartzen dira oinarria triangeluak, eta alboko aurpegiak, lauki zuzenak, triangelu dira oinarriak, orduan hiru lauki zuzen desberdinak edo berdinak izango ditu. Eta honen garapena izango da hau, bi oinarriak hemen jartzen dira, eta hemen hiru lauki zuzenak. Eta oinarrien arteko distantziari altuera. Prisma lau angeluarra, oinarriak dira karratuak edo lauki zuzenak edo erronboak, kasu honetan karratuak, oinarriak hau eta hau ikusten dugu, eta alboko aurpegiak oinarriak lau angeluak dituztenez, hau da, karratuak kasu honetan, lau lauki zuzenak egongo dira. Hau da, alboko aurpegiak garatuta, moztuta eta planoan idatzita. Eta beste adibide bat, prisma pentagonala, oinarriak dira pentagonoak, orduan oinarria pentagonak marrazten ditugu, alde bat hemen, beste alde bat hemen, eta gero kasu honetan, alboko aurpegiak, kasu honetan izango dira, 5 lauki zuzenak, 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta oinarrien arteko distantziari beti bezala altuera. Eta horrela, prisma baten garapenak marraztu dezakegu, oinarriak goian eta behean, karratuak, erronboak, lauki zuzenak, pentagonoak, hexagonoak, prisma hexagonaletan, triangeluak eta abar. Agur.